Gaur Euskal Eskola Publikoaren besta dugu amentxe Murrian eta noski. Bost baietz, bertan. Nun dagoen besta, bost baietz bertan izango da beti. Jende asko, goiz freskua, 8 grado besterik ez. Baina, bueno, animokin beti. Venga, amentxe ikusten dira jendia. Eta bilatu berdio, jendia lehiatzeko. Egunon? Torri. Lehen atera dut argazkia, berarekin. Neskatxa, lehen atera izut, atera dugu argazkitxo bat. Eta niri esker, nahi izan ezkero, diru pixar bat irabazten alduzu. Diru, programa hori. Taka, bost baietz. Bakarrik edo laguntzarekin nahi duzu modun. Hoi minutotan, laguntza eskatzen alduzu nahi bazu. Bai, zugan dokat konfiantza. Ados? Ados, baina egin behar dugu zeo zer. Bost baietz. Bai, galderak eta zuk erantzun. Nola zizena? Ana. Bueno, ni Julian, jarra izango nortik. Nungo azea? Santurtzikoa. Bueno, hasiko gara lehiarekin, sortion. Ados? Venga, hasiko gara. Denbora, nork zuzendu zuen Bakas pelikula. Nork zuzendu zuen Bakas pelikula. Julio Medenez. Julio Menez. Bai? Bai. Bota? Julio Menez. Meden. Julio Menez, venga, denbora. 19 segundo. Bueno, Bakas pelikula, Julio Medem, zuzendaria. Hori norbatik, ala dio, ez dakit zure senarra, ez dakit norden. Ez, da lagun bat. Lagun bat. Bueno, Medem, azkenik, Julio Medem, zuzen, oso ondo. Venga, 20 euro. Bueno, pizten ziren erraz. Bueno. Bazen? Bakas pelikula, okeres banaiz bastanen eustot grabatu zutela. Bueno, 20 euro ja. Vale. 19 segundo besteik ez. Laguntza izan duzu. Zintzak esau? Claro. Venga, jarra ezagun. Denbora. Ze pilotari ezagun jaio zen Trizion, Errioxan. Pilotari bat, Trizion, jaio zena Errioxan. Ze pilotari Trizion. Jaio zen Trizion. Titin. Titin, bai? Bai. Denbora. 30 hola. Nik ez badut sakatzen, zuk erran sakatzeko, Bueno, Titin, lehenengoa, bigarna, hirugarna, laugarna, nor izango te da? Ze Titin, aizea, arat behira, Badago asko, nuen ez daki. A ver, Titin, ze Titin? Zenbatgarren Titin? Bigarrena. Hasi gara jako medirikin. Titin, bigarrena zeuro? Baietz. Bai, ala ez. Bueno, Titin da izena. Titin, zuzena, oso ondo. Venga, bertze 20 euro. Venga, Tori, hola xe. Bueno, badire lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, bueno, Augusto izena duna gaina. Titin, Augusto, oso jatorra. Bueno, jarra izagun, denbora. Zein da Mary Poppins filmean izenik luzeena duena bestia? Zein da Mary Poppins filmean izenik luzeena duena bestia? Zein da... Aurrak gainean jakingo dute. Bai, badakit. Supercalifragilisticoespialidoso. Denbora. Bueno, errepikau bazpara. Abestu, a ver. Guztiak abestu horretze. Supercalifragilisticoespialidoso. Berriz, a ver. A ver, bat dita hiru, a ver. Espialidoso. Bueno, zuzen, oso ondo. Bertze 20 euro. Aizu, txaroto pixo bat ametxe Andria. Hala. 52 segundo, eta jazten bat euro patrikan ja. 60 euro. 60 euro. Gaur behintzat eguneri aurreitiko bai. Baina lehenbiziko ibilbidea inbarko duzu, ezta? Bai. Zenba kilometroko ibilbidea? Ez dakit, 5 kilometro edo? Hori da, zer. Venga, denbora. Zein letrarekin da ezaguna James Bonden nagusia? Zein letrarekin da ezaguna James Bonden nagusia? James Bond. 007. A ber, zein, zuek da badakizue? James Bond. Zein letra... J ez. Baina ez ez dakit, a ber. Gauza bat. Zein letra da nagusia James Bonden... Ui, ja, me perdi. Galdu naiz, ez dakit. A ber, berriro, non dago Julian? A ber. Bueno, a ber. Ez dakit orain galdera. A ber, berriro galdera. A ber, galdera da. Zein letrarekin da ezaguna James Bonden nagusia? Bere jefia. Jefia nola dizena? Da, letra bat izki bat. Ez dakit. Minutu bat eta ja, 50 segundu. Zu? Ez dakizu? Eta bestela paso egin. Ez Paso egin dakit jo. Zer? Bestela paso egin. Pues paso. 20 euro galduko dituzu, baina denbora gortu ez. Bai, paso. Bai. Denbora. 2 minutu eta 3 segundu.
Bai. Bere nagusian hor da. Baizu, James Bond, 007. Bai. Eta beti badago pertsona bat, esaten diona, bueno, hau inbar duzu, kaoso daukagu, bom. Bai, baina ez dakit. Eta azken bola hontan, okeres banaiz, emakumea da azken bola hontan, uste dut. Emakume bat. Eta bere nagusiaren izena, Ez dakit. M. Etzenekien? Ez. Bueno, ba, 1 euro, Bueno, ba, 2 minutu eta 3 segundo, oainik denbora erdia ez duz agortu, 200 euro patrikan, eta bueno, onge izea. Jarri ezagon, denbora. Zein herrialdetan dago Sepang-eko automobilismo zirkuitua? Sepang. Zerrian dago Sepon. Zein herrialdetan dago Sepang-eko automobilismo zirkuitua? Ez dakizue? Malasian. A ber, nori gustatzen zaio Formula 1? Zuez, jodas. Zue badakizu zeo zer Formula 1? Zein herrialdetan badago Zepan zirkuitoan. Malasia izango da? Malasian? Baina Malasia, bueno. Badakit. Bota. Malasian. Denbora. 3 minutu eta 3 segundu. Bai? Bai, antxe motuk eta tumbanda Nik ez aguja dakit, tozi klauske finik epan, gure jonanek izaten zuen bezala. Bai? Bueno, ordon, Ez dakit. Sepangeko zirkuitua, zure ustez Malasian dago. Bai. Bueno, ba, ondo, zuzen! Hola, xe, bea, jarra ezagun. Gusteko duzu? Bai. Bai, automobilismoa eta... Ez, niri ez. Nola ez, motuak eta kotxiak eta... Ez. Bueno, bega, jarra ezagun, denbora. Nola jarraitzen doa beste honek? Gaur goizian jaiki naiz, suerte. Gaur goizian jaiki naiz. Sorte gunean. Sorti onian. Eta gehiago? Gehiago? Gehiago, gara, beste pixka bat. Gaur tanke bat topatu du nahi kafesne. A ber. A ber. Gaur goizian jaiki naiz, suerte. Onian. Tanke bat topatu dut neure kafesnia. Denbora. Iruta berroita modi. Bueno, a ber, 1, 2 eta 3. Gaur goizian jaiki naiz, suerte onian. Tanke bat topatu dut neure kafesnia. Zuzen, oso ondo. Txaloto pixka bate, hola. Tori bertxeo 2 euro. Hola txen. Ba, dagoen hotzarekin bai hartuko nuke nik gustura kafesne bat orain. Joder. Bai. Igundi txarra, kaskarra. Bai. Honek ematen du mordor. Bai, baina, bueno, hemen gaude, ezta? Hemen txegaude, bai. Eta, bueno, suerte pixka batekin ez dut atzertuko dula. Bai. Zin berdio, guk ondo pasautak itxo. Bega, denbora, zein ez izenez ezagutzen zen Nafarrako Antxo zazpigarrena. Antxo zazpigarrena. Zein ez izenez, goitizenez, motea, nolait esateko, ezagutzen zen Nafarroko Antxo zazpigarrena. Antxo zazpigarrena? Antxo. Antxo, bueno, euskeraz da Antxo zazpigarrena. Nafarroko erregia, ba, ez izena. Baina zer, mote? Nafarroako? Ez izena, nola ditzen zen, bere ez izena, bere goitizena. Eta bestela muitu, venga, Nafarroa, Antxo zazpigarrena. Bueno, Agaiz Antxo el Grande. Bai, badaki. Bai. Bota. Antxo el Grande. Antxo el Grande. Bai. Año no ande, caballo grande, Bai. seguro. Bai, denbora. Antxo el Grande. Bai. Denbora. Lau eta berrogei. Antxas Castilla, esaten dena gazteleaz. Antxo el Grande. Ez daki, bai. A ver. Sancho diote, ez pantza. Sancho pantza, Ez, baina Sancho el Grande, ez? El Grande. Bai, haundia bat zen, 2 metro eta pikoko gizon puska, haundia zen. Baina ez zen Antxo el Grande. Ez? Baizik eta... Antxo el Fuerte. Antxo indartsua. Sancho el Fuerte. Bai, haundia zen, indartsu ere bai, baina izena, bero ez izena zen, Antxo indartsua. Beraz, bueno, zin bar dio. Kriston atxon puska, 2 metro eta pikoko puska. Bai, Ikaragarria haundia. Bere sepulkura gaina baizen nun dagoen horreagan. Bai, Horrantxe, tamaino naturalien eta jarrita. Bai. Eta bai, harritzeko gauza. Bueno, 4 minutu eta 40 segundu. Bueno, Beraz, 20 segundu besteik ez erantzuteko. 20 segundo. Zer moduz, musika eta usatzen? Musika, bai. Bai, atope, Benito Lertxundi eta... Bai, bueno, ba, Euskal Herritik kanpo ere, ezta? Bai, ikutu zagon. Denbora, zein zen Rem taldeko abeslaria. Rem taldeko abeslaria. Zein den? Rem. Rem, Venga, a ver. azkar, 10 segundu besteik ez. Rem. Estaip. Estaip.
Estaip da Estaip. izena, bai. Bai, Estaip. Denbora, venga. Nervio. Estaip, seguro? Bai. Eta izena? Bueno, Jon Michael Estaip, zuzen, oso ondo. Venga, zari bertso bai euro. Joango gara, faltzera. Lau eta berrogeita hamabost. Zenbat diru? A ber, bat, bi, hiru, lau. Bueno, mira, 5 segundo geratzen dienez, ez dut gehiago galdetuko. Ze bestela ez dut izango aukerarik erantzuteko eta galduko dituzu 20 euro. 80 euro, ondo, 80 euro. Eta ja, bintzen lendaiziko parti hau bukatutzat edo emanen di, bale? 80 euro lendaiziko zatia, lortu duzu. Eta bigarrenean, lortzen aldituzu 160. Bikoitza ala ezer edo horrekin gerau. Vale. Ez, bikoitza egin, ez? Osa, batxuzu, bi aukera, edo horrekin geratu, edo probari aurre egin. Venga, Ordon proba bai? Bai. Bai, bost baietz? Bai. Bai emakume hau sarta, gustatzen zait. Venga, proba eta ikus dezagun. Inbar duzuna da, lortu patata pintxo bat, onatekarri, eta bertan jan. Vale. Hoi den egiteko, 3 minutu, ja! Azkar! Baina non dago Pintxo, tortilla patata, tortilla, lortu, eta ekarri, eta bertan jan. Yes. Eta azpadu bera egiten, hor badago. Baina non zaudete? Hor badago. Urbil badago, hasta aquí. Bona, ara junta. 3 minutu ditu, bueno. ¿Me podéis dar un pincho de tortilla? Ez bat. Eskerrik asko. Zera junda ba, Gasteizea? Patata lortzera edo? Bai, a ver. Karri papertxo bat, inbar dut hemen Arguiñano moment. A ver, Jolix? Azkar! Biterdi. Venga, azkar, Jan. Venga. Bencha tortilla. Cago en la mar. Venga. Venga, Jan. Tortilla bakarri, venga. Baina zein dut, Bai, Jan. Ja, lagundu bizut. Venga, Jan, venga. Ja, bero dago, Jan, bezala, venga, lagundu. Venga. Azkar, venga. A ver, ya está. Ahora, azkena, a ver. Irentzi barrura, a ver, Irentzi, venga. Irentzi, a ver. Irentzi barrura, venga. Denbora agortzen nahi dela, a ver, mingaina. Venga, denbora! Bai. Lortu dugu, A ver, Rubia. Korri honan. Zer, hainbeste komedi pintxo bajateko la. Bai. Eta, basoka da ardota ez duzuk arriba. Ez, bueno. Hemen, apalo seko. Apalo seko. Joder. Bueno, pintxoa janduzue. Eta horretarako, 3 minutuko tartea zenuten. 3. Bueno, esango dizuet, joder, segundo batengatik, lortuta! Hau ez duna sinetxi. Segundo batengatik. Bueno. Hemen txedokat dirua. 80, 160 euro! Zorionak, Euska. Oso ondo. Zorionak,